Beti onduan duzunaz fiatzen bazara, ondo gidatuko zaitu. Beti. Biziaro pentsio planak. Laboral Kutxa. Arratsaldeon eta ongi etorri gaurko saiora, orain pasa gaitezen betiko edukiak ikustera. Gaur urtarrilaren 7 ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur baina 1927 urtean telefono bitartezko lehen nazioarteko elkarrizketa egin zen New York eta London bitartean. Urte batzuk beranduago, 1926an, Espainian, Niceto Alcalá Zamorak Espainiako bigarren errepublikako presidenteak gorteak disolbatu zituen eta hauteskundeak konbokatu otsailaren 16erako. Egun berean, baina 1964an, Nicolas Cage aktore estatubatuarra jaio zen. Eta bukatzeko 2015 urtean, Frantziako Paris hiriburuan Charlie Hebdoren aldizkariaren egoitzaren aurkako atentatua jaso eta 12 lagun hil eta beste 4 zauritu zituzten. Pasa gaitezen orain gaurko egunkarien azalak aztertzera. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dio, Nafarroak geldiarazita ikusi duela biztanleriaren hazkunde erritmoa pandemiaren urtean. Argazki batek lagunduta Lerroburuak horrela dio osasunaren hondamendia. Horretaz gain, kolore hori azpimarratuta alde batetik Enrique Goñik Pedro Sánchezen aholkulari ohia fitxatu duela azpimarratu du egunkariak. Beste aldetik, Altsasuk errege-erreginen zozketa 2003ko kintoen artean ospatu dutela nabarmendu du. Eta bukatzeko gaur goizean Taxoaren eskolarteko txapelketako 2 finalak jokatuko direla ohartarazi du. Bestalde, eskuinaldeko lerroburuei dagokionez, hasteko, egunkariak Nafarroak 3 egun egin dituela 3000 COVID kasu baino gehiagorekin azpimarratu du. Eta bukatzeko, 184 presoetatik oraindik 111 EAEtik eta Nafarroatik dispersatuta daudela nabarmendu du. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Lerroburu nagusiak dio, Nafarroako ikasleen eren bat txertoa jarrita itzuliko dela ikasgeletara. Bestalde, osasunari buruzko lerroburua argazki batek lagunduta, atzoko partidoaren emaitza horrela adierazten du. 1-0 agur kopari. Horretaz gain, azalaren goiko aldean urdinez azpimarratuta lehenengo lerroburuak dio 5 urtetan Iruñeko harrapaketak erdira jaitsi direla. Eta bigarrenak ordea gaurko eskolarteko txapelketaren finalei buruz ohartarazten du. Bestalde, erizaintzako oposizio batek auzitegi gorenean amaitu duela azpimarratu du egunkariak. Horretaz gain, 51.665 zenbakiak haurraren lehen sariarekin Errioxa €1.000.000 bete duela nabarmendu du. Eta bukatzeko Djokovicek astelehenera arte Australiak deportatuko duen ala ez duela jakingo, azpimarratu du Diario de Noticiasek. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak presoen dispertsioari buruz horrela dio. Senideek adierazi dute oraindik korapioak daudela askatzeko. Argazki batek lagunduta hurrengo lerroburuak dioenez, Jon Maiaren kantu bat gara ikuskizunak Arriaga hunkitu du. Bestalde, COVID-19 buruz, gaur egungo kurbak inor jokatu nahi ez duen joko baten arauak aldatzen dituela nabarmendu du egunkariak. Horretaz gain, Laietana bidea ixtea zigorgabetasunaren aurkako antidotoa dela azpimarratu du. Eta bukatzeko El Salvadorren Ellacuría auzia berriro irekitzeko agindua eman dutela ohartarazi du. Berria egunkarira pasako gara. Lerroburu nagusiak dio 2021ean 62 behargin hil direla lan istripuetan 2020an baino 5 gutxiago.
Argazki batek lagunduta teilatupeari esia jartzen azpimarratu du egunkariak. Horretaz gain, Kazajistango istiluetan dozenaka hildako eta 2000-tik gora atxilotu izan direla dio lerroburu batek. Bestalde antzerkiaz ari direla oholtzak lehengoratzea amets nabarmendu du egunkariak. Horretaz gain, Maisis Rekalde bakearen aldeko militantea zendu dela ohartarazi du berriak. Bestalde, Koldo Garzia Etxebarriaren aipua nabarmendu du, askotan denbora gehiago pasatzen dugu burokrazia kontuetan ikertzen eta zientzietan baino. Eta bukatzeko Osasuna kopatikat gelditu dela eta Atletik erraz sartu dela final 8etan ohartarazi du. Euskal Herria irratia bukatzeko lerroburu nagusiak dio 10 urtetan 47 hazi dela selektibitatea euskaraz egiten duten ikasleen kopurua. Bestalde, Burlatak igerilekoak berrireki dituela uholdeek eragindako kalteen ondoren nabarmendu du, eta bukatzeko beherakada Nafarroa garaiko positiboetan azpimarratu dute. Beti onduan duzunaz fiatzen bazara, ondo gidatuko zaitu. Beti. Biziaro pentsio planak. Laboral kutxa. Orain, ikus dezagun gaurko, biharko eta iganderako eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur ostirala giro bustia izango dugu bueltan. Fronte bat igaroko zaigu eta horren ondorioz zerua estalita egongo da, ipar mendebaldeko haizea zakar ibiliko da eta prezipitazioa egingo du. Fronteak gehien bat ipar isurialdean izango du eragina, baina hala ere euria hegoaldera ere iritsi daiteke. Elurkota 1000 eta 1100 metro inguruan egongo da eta temperatura maksimoak apur bat igoko dira. Larun batean egunaren zati handi batean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Goizaldean hodeiak ugariak izango dira Kantauri isurialdean eta bereziki ekialdean, bertan gainera baliteke euri apur bat egitea goizean goizere. Goizak aurrera egiten duen heinean argitu egingo du eta erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango dira eta ateri eutsiko dio. Arratsalde gau partean berriro ere hodei trinkoak sartuko dira iparraldetik eta gauean Kantauri isurialdeko lekuren batean euri langarra egin lezake. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute edo pixka bat igoko dira eta minimoak jaitsi egingo dira. Arabako, Baiaretako eta Nafarroako erdialde eta hegoaldeko lekuren batean izotza egingo du. Ipar ekialdean litekeena da minimoak igotzea. Mendebal osagaiko haizea ibiliko da. Igandea egun euritsua izango da, fronte bero batek eragingo digu eta euria ekarriko digu denera. Euria erruz eta etengabe egingo du Kantauri isurialdeko zenbait lekuetan eta Pirinioetan. Temperatura maksimoetan aldaketa gutxi izango dugu, baina minimoek gora egingo dute. Bestalde, mendebal ipar mendebaldeko haizea hizpide izango dugu, zakar ibiliko da bolada gogorrekin bereziki kostaldean, mendi inguruetan eta Ebro ibarrean.
bat emanta.
musu bat emanta. Orain pasa gaitezen Iruñeko albisteak ikustera. Iruñea ikastetxeetara hurbiltzen ari da berri emaile informatiboei esker. Bigarren hezkuntzatik unibertsitatera doazen ikasleek Iruñeko gazteentzako kultura prestakuntza, aisia voluntariotza eta lan eskaintza helarazi diete beren kideei. Gazteei gazteriaren etxeko informazio bulegoak eta Iruñeko gainerako erakundeek haientzat dituzten proposamenen eskaintza zabala helaraztea ez da lan erraza. Horregatik duela 26 urtetik hona Iruñeko udalak korresponsales informativos programa antolatu eta mantentzen du. Ekimen horrek zuzenean inplikatzen ditu gaztea, kultura lan aisialdi eta voluntariotza proposamen horien transmisioan. Eta hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko horregoteagatik eta hurrengora arte. Beti onduan duzunaz fiatzen bazara, ondo gidatuko zaitu. Beti. Biziaro pentsio planak. Laboral Kutxa.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.